Baserria, gure izatearen etxe. Bediak, Mandoia mendia dauka lepoan eta Ibai Zabaleko ura koinetan. Leku laua eta erosoa dugu Bedia, Ereinoko mendialde malkarra kenduta. Begiak itxi eta isilean hemengo baserrien soinua entzun eta etxe zabaletako aurpegien irribarrea ikusiko dugu. Inguruko herrien antzera, baserri herria izan da 20. mendearen erdialdera arte. Baserri bakotxak bere izena dauka, eta izen horixe dugu etxearen eta etxekoen izena be. Gure artean, nor zarazu esan beharrean, nongoa zarazu esan ohi dugu. Baserriak emoten deuskulako izana eta izena edo ez izena. Hor Bediako herriengan egindako ikerketea 16. gizalditik aurrerako datueteko guz. Eta hor ikusten da 16. gizaldien bat egiten daudela bai baserriek eta bertan bizi direzanen deiturak eta bizenak, ezta. Belustin belaoste gitarrak dekoguz, Igalonean ealotarrak, Jeurin jeure gitarrak, Utzinen utzeraindarrak, gerora, hor aprobeta 16. gizaldiaren amkabuen edo 17. hasikeran da batez 18. Hor austura bat gertatzen da. Eta hor ja, baserrien izenak hor dirau, baina bertan bizi direzen abizenak eta zabaldu egiten dire, beste batzuk sartuten dire, beste aldaketa bat gertatzen da hor 17-18. mendeetan eta da, ordura arte esaterako Utzinen edo Ereinon 5-6 baserri izen, Utzine izenagaz edo dokumenteta dago zanetan, zeuzeran bereizten hasten dira, eta orduan adjetibazioen bitartez bakotxak bere nortasuna hartzen dau. Jauregi izana, jauregi bekoa, edo jauregi goikoa, edo belaustin gauze barrine, belausti goikoa, bekoa, hor adibidez Ereinon, 16. gizaldian dokumentatuten dire 5-6 baserri Ereino izenagaz. Eta gero horra 17. hasikeran, 18. bakotxak hartu den bere izena. Azten gara Jandobena, Etxebarri, Antonenekoa, Ereino bekoa edo Lexarreta. Ereino bekoa dokumentatzen da, esan daigun berandura arte, da gaur egun Lexarreta da bizidan, ahoz bizidana, Ereino beko hori desagertu egin da. Hor gertatu da beste fenomeno bat da, ahozkotasunean edo euskalkiekin gertatu izan da gauza bardin, toponimoak evoluzio egin dau. Eta hor dekogu, idazti historikoki idaztidan forma eta ahozka gaur egun zelan bizidan, Zaterako, belaustegi dokumentatu da, baina belusti esaten dugu. Jauregi dokumentatu da, baina jeuri esaten dugu, edo jauregi zuria dokumentatu da, baina jeuziri esaten dugu, Igalo hauskatzen dugu, baina ealo edo alo da forma zarra dokumentatua, edo Utzine utzerain, eta bar. Baserria ez da norbere etxea bakarrik, osotasun bat da. Etxea eta lurrak, etxekoak eta abereak, biziak eta hilak. Baserriak aterpetzen dauz danak, eguzki aldera begira, neguko hotzetik eta gaueko arerioetatik babesteko. Baserririk bazterrekoen ape, ubegin edo aldain kasurako, bere etxerako emendioa ekarren. Kortan behiak eta txalak, oiotegian oioak, txarrikortan txarriak, lastategian edo zabaian bedarrigarra. Etxekoek lurrak landu eta animaliak hasiz, jateko eta biziteko behar dabena sortu izan dabe. Hortuariak, esnea, arrautzak, garia, artoa. Soloko ekarpenakaz, oioak, konejuak, ardiak, txalak, txarriak hasi izan dira. Eta eurok emondakoaz, etxekoek jan eta falta diran generoak erosteko dirua egin. Animalia handiak etxeko beharretan lagunduteko erabili dira. Astoak, idiak, behiak. Baserriak, bakarrean ez eze, alkarren ondoan be egoten dira, etxen moltzoak sortuz. Gurean,
Laster baten ikusiko duguz auzune batuak, esaterako, Utxarain, Ereño, Barroeta, Ugarte, Ibarra edota Asteitza. Herri gehienetan, Olango auzuneak alkar babesteko eta alkarri laguntzeko egiten ziren. Izan be, beste garai batzuetan, gaur besteko argirik eta biderik ezegoanean, alkarren laguntasuna ezinbestekoa zan, bildurrez laborrian egon barik, kanpoko arriskuetatik jagoteko. Eguraldi zakarretik, animalien erasoetatik, zein lapurreta edota gerrako gorrotoetatik. Bedian bada etxe berezirik be, gitxi batzuk behintzat. Palazioa esaten jako, bediakoleako olea izandakoari. Barroko estilokoa, aurrendaria izan zan, errekeari presea egiten. Eta Asteitzakoari be, palazioa esaten jako, beste estilo batekoa izan dabe. Horrez gainera, Ugarten Tosubandoko torretxea dago, garai bateko ezaugarriak ondino aldean dituala. Etxe horren nugazabak izaten ziran, herriko baserri gehienen jaubeak be. 20. mendearen 2. erdian, errenteruak etxeak erosten hasi ziran arte. Ez dago baserri danak bardintzuak dirala esaterik. Eskualdez eskualde, eredu bat edo beste nagusitu izan da. Eta bedia Arratian egonda, Arratiako baserri ereduagaz bat datozen etxeak ditugu gehien. Nik uste dut Arratien dagoela baserri tipo bat, ez da bakarra, baina tipo bat dago gehien ugarien dana, da lotuta dago hau gehien baten abelkuntzagaz. Badagoz 3 tipo, baina tipo bat da laukia, lusangea, eguzki begi aurrea, atzea gehien baten iparrari ematen dut zena, horma lodiak, da hormak lodiago, geroago eta lurrerago lodiago, gero metu ez doaz hormak, ganea, telatu esaten duguna, gehien baten, isuri bikoa da daukaz, lurraren kontra kortea. Ganera, lurre biziaren ganean ebaten da kortea. Gero, dago, 2. solairu bat, olez jositakoa, da hor egoten da gehien baten bizimodua. Gero, 3. bat dago, hori be, solairua, olez jositakoa, da hori izaten da, gukek deitzen dutzugu kamarea. Da, orain dino, gailurpean, izurira bitara dago zen, gailurpetxoan, egoten da horako, beste kamara txikitxo bat, da horre deitzen dutzugu goitegie. Berez, laupisukoa da, gaur esango, laupisu ez daukaz, baina sala edo egon gela dago zen. Behan dago kortea, da kortatik lehenagoko solairure zelan igoten da. Egoten da, Basnin, hemen arkitekto suizar batek deitu zen patin. Patin da mailadi bat, arriskoa. Gero deskantzilo bat dauka, eta gero handik gora zurezkoa da, edo gurrezkoa da. Da balkoi bat dauka. Balkoi horretik sartzen da, ezeko sala hondire. Sala hondi horrek banatzen ditu. Bai, sukaldeak beti goten da eguzki begi. Bai, jantoki txikiren bat balego, bai logelak. Da atze partean daukaz, lastatiek eta, atze partean. Gero, atze partetik igon egiten zen eskailara bategaz, goiko kamarara. Hor daukagu etxe bat, oso ondo pentsautako bat. Hor, bizidire erdien familie bizide, senarremazteak, beren gurasoakaz askotan, beren umiakaz, behan bizidire animaliek euren berotasuna ematen dabe, da usein barik hori berotasun horrek berotu egiten dau, lehenogoko solairuaren olak azpikoak, da goiko
goiko kamaratik, kamara bat egiten da, ase kamara bat, da horrek jagon egiten da zeretik, goiko gozetatik. Artabene baserriak lehenakoko etxeek eukiten ebezan ezaugarriak gorde ditu. Alberto Santana adituak azaldu deuzkuz berezitasunok zeintzuk diran. Artabene de Bedia es un caserío de valle, de fondo de valle, es un caserío de ribera, de vega, de una ribera fértil, la ribera izquierda del Ibaizábal. Está rodeado de algunas de sus tierras, que son tierras de huerta. Es un caserío que solo muy tardíamente se especializó en la ganadería. Y es un caserío de aldea, no es un caserío de montes ni aislado, es un caserío que atiende a las necesidades de la población urbana del entorno. Está construido con una estructura tradicional, la propia de los siglos, desde el siglo XV hasta principios del siglo XVII, con una trama de postes de roble enterizos que suben desde el suelo hasta la cubierta, hasta el tejado, y está después forrado y dividido internamente, compartimentado internamente con tablas, con mamparos de tablas machiembradas. El caserío se amplió y se reformó mucho en el año 1820. En ese momento, además de dotársele de una mejor cuadra trasera y un amplio pajar en la zona superior, se modifica la cubierta y se le pone una mirobustana, un pequeño triángulo que intersecta el gallur. Y también en ese momento se traslada todas las funciones de vivienda al piso superior y se le dota de un acceso externo para las personas, diferenciado del acceso de la cuadra a la cual se reserva toda la planta baja. Una escalera externa que además está protegida por una prolongación del alero. Artabene conserva la última cocina completa con fuego central histórica de todo Vizcaya. Es una cocina que está en el centro de la casa, en la primera planta, es decir, en la planta superior, en la cual no hay campana de chimenea, sino que el fuego se hacía sobre una superficie de ladrillo y baldosa y una placa metálica. Se colgaban los calderos de una laracha, de un brazo de llares giratorio, del cual cuelga la cadena ensartada con una argolla y con su garabato y sus eslabones circulares planos. Se completa con un ahumadero. El techo está formado por largos palos, largos varales de sección cuadrada y dispuestos en rombo para permitir que se filtre el humo y pase a una estancia superior en la que se ahumaban carnes, quesos, todos los productos de la matanza casi sin duda pasaban por ahí, y también se acecinaban algunos productos cárnicos del vacuno, no solo los del cerdo. Son preparaciones de alimentos históricas que han desaparecido, se han extinguido entre nosotros. La tradición se ha perdido, pero aquí es el único lugar en el que se pueden documentar íntegras. Artabene es singularísimo en ese sentido. Baserriak utzitu edo lurrak lantzeari itxiala, etxeotako asko seme-alaben artean zatitu eta banatu egin dira. Gehienetan, alboetan gehigarriak jarri izan dira, garajea, txokoa, aterpea edo danadalakoa. Kasu askotan, hain barrizteuta dago ze, korta izandakoa txoko bihurtuta dago. Kanpoko eskaileraren ordez, barrutik dago pasoa. 2-3 bizimodu eginda dagoz goian behan edo esker eskoian. Bedian, lehenengo pisuetxeak joandan mendeko 70ko hamarkadakoak dira. Lehenengoak Jauregin egin ziran, eta handik lasterrera San Juan aldean. Harrezkero, Euron inguruan mamitu da herriaren erdigunea. Hortxe batzen da biztanlerik gehien eta bertan dira zerbitzuak be. Asko aldatu da baserrien itxura, egitura eta erabilerea. Gaur egun lurra lantzen dabenak eta animaliak hasten dabezanak, osterantzeko azpiegiturak erabilten dabez, eta baserria bizilekutzat nagusitu da. Ganera, etxerik barrienek dabezan erosotasunak daukiez, komuna, argia, ura, berogailua. Horregaitik, joandan mendearen 80ko hamarkadan utzituten hasi ziran etxe gehienak, gaur egun ondo jagonda eta konponduta ikusiko duguz. Hori bai, atxurren ez da gazte askorik ikusten. Bizimodua aldatua da, etxeak egokitu egin ditugu. Baina ata guzti be, baserrien nortasunak argitu dau herritarron bizimodua.
Bedia, argiaren begia.